Ikusmiran han eta hemen. Nafarroako ekialde erdialdeko eskualdean gaude, Arga ibaiaren arroan. Hiri erromatarrak, Andelo. Kristoren ondorengo lehenengo eta bigarrengo mendeetan izan zuen bere distirarik handiena. Gaur, antzinako hiri erromatar honen hondakin dotoreak eta eguneroko bizimodurako zuen ur sistema konplexua aztertuko ditugu. Erromatarrak maisuak ziren beren hirietara ura eramateko orduan, eta Andelo etzen salbuespena izan. Hiritik 3 kilometro terdira Iturranduzko presa erromatarra dago. Presak 20.000 metro kubikorentzat edukiera du eta 150 metro ditu. Lehenengo mendeko ingeniaritzako lan honen kontserbazioa bikaina da. Hiritik gertu 7.000 metro kubikorentzako edukiera duen deposito erregulatzailea dugu. Bertatik, akueduktuaren bidez, ura hirira garraiatzen zen. Behinan, Castellum Aquae-tik banatzen zen. Oso gertu Artizau auzoa zegoen, eta bertan biltegiak eta garbitegi bat aurkitu dira. Hiria bi ardatz nagusiren inguruan artikulatu zen, Cardo Maximus, ipar-hego norabidean, eta Decumanus Maximus, ekialde mendebalde norabidean. Kale paraleloetan hainbat etxebizitza biltzen zituzten blokeak zeuden. Decumanurren muturrak perpendikularki lotzen du Kardusarekin. Andeloren bizitza sozialaren zati handi bat kale honetan egiten zen. Etxe handiz eta eraikin publikoz osatua. Hala nola dendak edo iturri termalak. Hauek oso zerbitzu osoak eskaintzen zituzten. Ondorengo mendeetako instalazio modernoenei inbidiarik gabe. Iturburu termalak edo bainuak ez ziren higienerako soilik. Gizarteratzeko eta erlasatzeko lekuak ere izan ziren. Erdi Aroan, 1330ean oraindik 74 etxe bazituen ere, 1376ean despopulatu egin zen. Andeloko hiria uztearen arrazoiak 1358ko izurritea eta baliabide ekonomikoen eskasia izango ziren.